Kaixo artistak, hona gatoz gure jolas dibertigarrienarekin, danok nirekin, ikusi makusi. Gelan eta etxean erabiltzen dugun tresna oso erabilgarria, ez hasten dena, zein da? Zein da? Egutegia! Oso ondo! Zuek erabiltzen duzu, Astelenetik igandera, ezta? Astelehen, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, larunbata eta igandea. Hemen daukagu maiatzekoa. Ziur nago, asmatu duzuela beste bat arte.